¿Eh? Kontatu behar duzu, zer nobedadekin etorriko zean, zer nobedadeak hau aurten, a ber. A ber, ba, beida. Nere aliasen eskutik. Esango izue, primizian gainea, eh? Vale. Programa berri bat egingo dut. Bai. Primeran plataformarako. Ona, ordu, ona. Euskerazko saio bat izangoa, eta ezin dizuet asko aurreatu, ze efektu sorpresa galduko deu, vale. Evidentemente, baino, izango da oso proiektu berezia, ze bueno, nik sortua da, nik pentsatua, ona. Bueno, jendeak lagundu dit, ez? Azkenen proiektua prestatzen ni bakarrik imposible da ditea, baino oso proiektu pertsonala da. Eta oso ilusionatuta nago, ze euskal emakume referente elkarrizketa sakonak, intimoak, goxoak iteko aukera izango da. Bai. Vale. Eta euskeraz batez ez, aspaldi da euskeraz lan itezetela eta gogo asko dauk. Eta ama izkuntzan iten danian beti goxoago itea eta errexago itea. Bai, eta gaina hain... Gertuago sentitzez ere bai igual, bai, eta... Bai, ba, gauza asko esplikatzeko igual errestasun gehiago, ez? Dakao normalen gure ama izkuntzan ite bali ma dugu orduan. Nei askotan erderaz, hitzak falta zaizkit edo askotan bokabularioekin, uf, larri giltzen naiz, eh. Pentsatu behar dugu era batea eta gero bestea esan eta gero alde neurrian aurreatea, ezta? Batzutan hanka sartze dugu. Gaina, esto no es normal, adibidez, txurruka eta bilo, bueno, bai ados. Erraparia. Oso ondo pasatze dugu, baina batzutan hanka sartze latzak iteite. Baina bueno, baina ondo galditzea, ondo, bai, ondo. Hala idan bitartian, eta sano gertatzen bitartian, bai, aurrera, ez da? Bai, eta oain ba horrekin prestaketa lanetan, grabatzen gaude, eta, bueno, denboraldi berriakin estrenatuko deu, nik esperoet irailako edo presteukitzea, ja. Bueno, eta bueno, sareetan, ETV batean ikusiko deu, saretan esan dezu? Saretan eta primeran plataforman. Ah, bai. Vale. Osa, ketenak deskargatu plataforma hori, ze oso erreixa da gaina, jendeak askotan, esate jaunen, deskargatu aplikazioa, telebistarako, eta buf, jendea... Errexa da, oso errexa. Telebistak, gaur egungo telebistakoekin internetata dena dagoela, ba oso errexa da. Ba beste plataforma batzuk bezala xe, primeran deskargatu, gaina euskerazko eduki pila bat dago, eta adibidez etxeko txikientzat oso ondo dago, eta gero nobedade pila batekin nahi dia, eduki asko sortzen nahi dia guain euskeraz, eta merezi du deskargatzea, eta hortxe aukitzea, pues... Bai, bai. Beste, eta bertako gauzak, eta gure hizkuntzan eta gure aurreiteko, ez da? Oida. Eta zizan miarezun nerea, esan dezu amar... Engonbiatu eukiko dituzula, danek emakumia, bakazu baten bat aurreatzia, zenekin izango aurrenengoa adibidez. Ezin dut, ez zer aurreatzi. Vale. Ezin dut. Zer gai jorratuko dira bertan, no? Zer topatuko dugu? Gonbidatuan arabera, gai bat aukeratuko dugu. Vale. Orduan, bai izango diala oso elkarrizketa pertsonalak, eta bai itzeingo dugula askotan telebistan edo beste inun itzeitzezian gaien ingurun. Bateze, emakume bezala gure bizitzako momentu askotan nola sentitu gean, gure sentimenduk zein izan dian, anekdotak, pasarte kontatuko iteu, eta beti ni saiatuko naiz, ez da elkarrizketa normal bat izango, ez da galderak, bota eta ja. Ez, nik beti nire esperientzia kontatuko ez. Adibidez. Osa, zure bai hasiko zeta, zure esperientziak bentzungo ditugu, eta bai elkarrizketa izangoa, bi lagunen arteko bezala. Bai, bilak ingo deuna da, gure esperientzia aportatu, eta ba, nola sentitu gean, nola aurre indieun ba, bizitzak jarri izkigun oztopoi, arazoi... Oso ondo ongo, azatik, zu normalen filtro gutxi askazu, eta hor telebitan moztu ite izu, eta hemen ez dizu. Zu zean hausitia, ez dizu, inorre moztuko, ez da? Hombre, ez zuzendarian nire gora, naiz, osoak. Gora, etorriko ze ez da? Egia da, programak ez diala oso luzek izango, kapituloko gehi bat minutuko pizango, bai, gutxi gora bera, baino bai, inungo tabui gabe itziteko aukera izango dela. Osa, enik elkarrizketatu beti esateiet, lasai esan bota beharrekoa, filtroik ez da, ez da beraien zate. Orduan, asmoa da azkenen bin arteko erlazio polit bat sortzea, konfiantzazkoa, eta hortako zuke bai emanin behar dezu, noski. Budi gabe. Da, zinezu ibili ez da, beldurrez hau esan, obestea esan. Orduan, asmoa hoi da.